bueltatuko gara. Ilunabarrak San Juanetik ikusiko ditugu berriz. Itsasoa gure oinetan desegingo da. Aske sentituko gara. Kresaletan arnastuko dugu. Barre algarak entzungo ditugu hondartza batetik bestera. Gure kaleak eta ibilbideak berreskuratuko ditugu. Gure itsasoa dastatuko dugu 5 zentzumenekin. Elkarrekin lortuko dugulako, bueltatuko gara. Egunon hori, eskerrik asko etortzi garren, lehenengo eta batez eskerrik asko bai, antolatzen eta parte hartu duzun pertsona guzti hori. Egoera diferentu baten aurrian gagoz, buelta zuen multzaun zelan zelan ospatu gaurko eguna, eta azkanian hauxe asmoa dugu. Ia datorren urtean betiko lez, hiru kaixarrankak etxen dugu zen, hiru jantzak etxen dugu zen, urtero etxen dugu mogura. Nik besterik barik eskerrik asko hori, eta ia dana ondo badoi. Nik aldizkide eta herritar maitok guztio dakigunez harremanak sortarazten gizakion izatea. Bakarta denutzak ez dauka zentzunik. Harremanak bizia zotzen gaitu, pertsonalez, taldelez. Harremanak eraginda sortu izan dira munduan bizi diren kultura ezberdinak. Hemen daukagu geupe herriko erakundeen ordezkaria presente, udaletxea, kofradia, Eliza elkartu gara. Zentzuna emonagian, geure lekeitio herriaren nortasun berezia, historia eta kultura eta historia batekin. Arrantzaleen aztarrenei jarraituz, bizileku hau eta bertako bizitera ospatu nahi duguz, fedea bera ere tarteko dela. Alegin guztiak egin daiguzan, geure herriaren duintasuna gordeten eta zabaltzen, pozik eta gogotzu bizirik jarraitu daigu.
Bai, listo, ez?